Senpelar Dokumentazio Zentrotik antolatzen ditugu dokumentazio jardunaldiak. Jardunaldi hauen helburua Euskal Herriko dokumentazio alorreko hainbat gairen inguruan gogoeta bultzatzea eta proiektu desberdinak ezagutaraztea da. Aurten 7. edizioa daukagu eta begirada jarri nahiko genuke soinu artxibo desberdinen inguruan. Hortaz, askotariko ezaugarriak dituzten soinu artxiboen esperientziak eta egitasmoak ezagutuko ditu. Jardunaldiak ekainaren 4an izango dira, goizez, eta Bilabonan bertan, Subijana etxean, naiz streaming bidez online jarraitu ahal izango dira. Hauek dira, aurten gonbidatu ditugun hizlariek aurkezko dizkiguten egitasmoak, alde batetik Euskadi Irratiko Fonoteka, bestaldetik Euskal Herri Hizkeren Atlasa aurkeztuko digute Euskaltzaindiako ordezkariek, gero Badok Euskal Musikaren Atariaren arduraduna ere bertan izango dugu, eta jarraian norbanakoak arituko zaizkigu euren esperientziaren berri ematen, alde batetik Xabier Erkizia soinu artista eta Mari Bidart ikertzailea. Jardunaldiak dokumentazio alorreko profesionalei naiz euskal kulturzalei zuzendurik daude. Beraz, bertatik, Subijana etxetik, naiz streaming bidez online jarraitu nahi izan ezkero, eman izena mintzola.eus atarian.